Kaixo, gaur itzingo dizuet mutilbako eskolari buruz. Esan behar dudan lehenengo gauza bada eskolaren tamaina. Ikasle kopuruak gero eta altuagoa da gure ikastetxean, aurten baditugu 522 ikasle osotara, eta D ereduan 182, A ereduan 220 eta G ereduan 130. Beraz, oso ikastetxea handia dugu. Gustatzen zaizu ikerlarien dela? Bai! Zer ikertzen duzu, Gustatzen zaizu ikertzea gauzak? Bai! Ikastetxearen bilakerari dagokionez, esan behar dugu azken bolada honetan etxebizitza pila bat eraiki izan dela inguruko zonaldetan, eta horrek eragin du matrikulazioak gora egiteko. Pain eta AG ereduetan bi lerro ditugu, D ereduari dagokionez bakarrik bigarren mailara arte bi lerro eta gainontzeko ikasmailetan lerro bakarra. Helburu orokorrak zein diren? Ikastetxe honetan garrantzia handia ematen diogu familien parte hartzeari batetik eta bestetik lortu duten kanpoaldeko probetan lortu duten mailari eustea. Hau da, oso emaitza onak lortu dituzte ikasleek azterketetan neurtzen diren ikasgaietan, eta hori mantendu nahi dugu. Bai, agurtzen ari zara. Zertara jolasten duzu giroan? Guztina! Zeraikuntza motak egiten dituzue? Egiten ditugu nora iraskuntzarekin, nora aurpegi batzuk, orentxerorenak eta txapela batzuk eta ere etxe batzuk. Aurtengo helburu zehatzak direla eta hobekuntza planan bagenuen idatzizko eta ahozko hizkuntzaren hobekuntza sartzea, eta horretan ari gara azken bolada honetan. Zer margotzen duzu, Ni margotu dut marigoringo mart. Hori guztia planifikatu egiten dugu urtero urteko plangintza orokorrean, eta gida moduan izaten dugu helburuk eta ekintzak markatu ahal izateko eta bete ahal izateko. Ze materiala erabiltzen dituzue? Hau da brotxa, hori pitzela, hau brotxekin egin dut. Ekitaldi berezirik aurten, D ereduan badugu batetik euskara eguna, bestetik xaloa telebistarekin aurten egiten ari garen saioaren grabazioa, eta honetaz gain D ereduan ere euskaraz mintza saioak ere jolastokian antolatu egiten ditugu, eta urteroko kanpaldiak, maila guztietan. Ze eskultura motak egiten dituzue? Etxe bat. Zer egiten duzu arkitektonikoan? Hau da kotxe bat eta erabili ditut gurpilak. Zer gustuko duzu egitea? Tigreak gustatzen zait. Tigreak gustatzen zait eta ere etxe bat egitea tigrearekin eta ere haragia jaten. Euskararen presentzia gure ikastetxean ulertu behar dugu hemen eredu guztiak nahasita ditugula, eta aurten osatu indela 6. maila, lehen hezkuntza 6. mailara harta, bada 6. maila dugun lehenengo aldia, eta
ez da ikasle askorik momentuz, baina matrikula ikusten ari gara gorari joala. Gaina ereduko ikasle asko dugu, 220, lehen esan dugun bezala, eta hauek ere gogoz eta euskara ikasten dute. Euskara ideiarik ez duten ikaslerik gutxi ditugu, eta aipatu nahi nuke euskal kulturaren pertsonaiak eta ohiturak ere hemen garrantzitsuak izaten dira gure ospakizunetan eta jaialdietan. Esate baterako, Olentzero, Mielotxin, Santa, Ageda, Korrika, gauza horiek guztiak eskolako jaialdetan parte hartzaileak dira. Euskararen presentzia onditzen, gutxitzen, mantentzen, nik uste dut onditzen ari garela, onditzen ari dela lehen esan dudan bezala, eta urte gutxiren buruan nik uste dut bi lerro izatera helduko dela ereduaren bi lerro maila guztietan. Ze giroa dago zuen klasean? Giro... Edian. Zer egiten duzu herriko giroan? Jolatu. Zertara mozorratzen zarete? Txakurrez. Zer egiten duzu ospitalen txokoan? Pues... atzen dugu gauzak eta medikoan uratzen dugu jenteari eta persona eta jatzen dugu benda. Zer zuk aldatzen duzu, Ardaina. Patioan euskara zentzuten denala ez, irakasleen aurrean beti euskara jotzen dute, baina irakasleren presentziarik gabe hori ez da ziurtatzeko modurik eta arderak izugarrizko eragina du. Honetan, orduan, egia da, gero eta guraso gehiago dugula, euskaldun diren gurasoak gero eta gehiago ditugula, baina hemen erderaren eragina izugarria da, orain momentuz. Zein da zuen hostailurik gustokoena? Piraten jolasa. Ongi portatzen zarete zuren giroan? Ongi. Ze jolas mota dituzue? Daukagu dobilon eta karta piratan lehena eta erezu gearena eta piezarena eta ere hori gauzak. Zer egiten duzue mai jolasen giroan? Jolasten dugu oso mispartxixera eta gustoko dugu. Gurearekin dugun harremana oso estua da, hasieratik, eta haiek esandako guztia eta guk dioguna beti bat egiten dute ez da dena. Eta gure erronkak zein diren, metodologiari eustea, hemen ditugun proiektuak, ereduan giroak eta sortu ditugu, eta emaitza onak eta mantentzea. Hori da dena. Mila esker. Kaixo, San Pedro ikastetxekoak gara eta 3. mailan gaude. Gure tximeleten proiektuari buruz hitz egingo dizuegu. Aranguren Bailarako inguru giroko arduradunek Diomarrek galdetu zigunea partu hartu nahi genuen proiektu honetan. Polita iruditu zitzaigun eta baietz esan genuen. 3. eta 4. mailakoak tximeletei buruzko informazioa bilatzen hasi ginen. Zer ziren, nolako bizi zikloa duten, zer jaten duten eta non bizi diren.
Hori guztia interneten eta liburuetan bilatu genuen. Gero gure kuadernotxoetara pasatzeko. Lan hau bukatu eta gero Aranguren baiaran bizi diren bederatzi tximeletei buruzko informazioa bildu behar genuen. Talde txikitan banatu ziguten eta tximeletei buruzko informazioa bildu genuen. Hori guztia kuadernotxoetan bildu genuen. Eta jon marrazkiak egin genituen. Gero, txikiei informazioa bilatu hauz azaltzeko. 5. mailakoak loratzegi bat egin behar dute. Tximeletek eta intsektuek gustoko duten janaria edo loreak landatuko dituzte. Eta horrela lortuko dugu tximeletak guregana etortzea. Eta zuzenean behaketa egin ahal izatea. Udaberri aldera zer interkartekoek gauez atzeraldiak egingo dituzte tximeletak ikusteko. Gu haiekin joateko asmoa dugu erabaton bat ikusten dugu. Tximeleten ingurugiroan kalitatean adierazleak dira. Tximeletak asko badaude aire oso garbia dagoela esan nahi du. Gu oso pozik gaude proiektu hau egiten eta horregatik zuei kontatzea erabaki genuen. Agur eta beste bat arte! Tximeleta da nire izena, eta pinpilin pausa naiz. Baita pitxita edo mari sorgin, mari panpalona ere banaiz. Txilipitaina esaten didate, txitxi papa ere berdin. Txintxilin palo edo mitxirrika, txiruliru eta pinpirin. Eta jaio nintzen. Kaixo, Simon, Ander eta Fernando gara. Eta gure patioa aurkeztuko dizuegu. 4. ikasleak gara. Gu Aitor eta Telmo gara. Hemen gure eskolako baratzean gaude. Baratzean hilarrak, tipulak, borraia, barrubia, azalore eta dago. Jantokiak batzuetan hemendik janaria hartzen du. Sobratzen dena konposeko jontzietan sartzen da. Francisco eskolako irakasle bat da eta hemen gauden gauza batzuk jarri ditu. Ume batzuk laguntzen dute haziak landatzen. Orain egalaka zintzen, ditut mila kolorez. Tximeleta da nire izena, eta pinpilin pausa naiz. Baita pitxita edo mari sorgin, mari panpalona ere banaiz. Txilipitaina esaten didate, txitxi papa ere berdin. Txintxilin palo edo mitxirrika, txiruliru eta pinpirin. Askatasuna maite dut, bizi naiz alai. Lagun bat behar baduzu, dei ezadazu lasai. Kaixo, Ander eta Simon gara. Hemen, hau, tximeleten lorategia izango da. Landare asko... Kaixo, Aitor deitzen naiz eta 9 urte ditut. Hemen lehenengo zikloko zatia aurkeztuko dizuegu. Lehenengo zikloko zatian gauza asko daude. Belarra dago eta zuhaitzekin futbolera jolasten dute. Ere txingoka ibiltzeko leku bat dago. Txingoka jolas desberdinak daude. Bizikletak usteko tokia dago eta pneumatikoetan eta bankuetan esertzen gara. Kaixo, ni Fernando naiz. Hau da, 3. eta 4. futboleko zelaia. Zelaia ezin zuratuta dago.
Bi porteria eta bi kanasta daude. Zia erregatak egiteko erabiltzen dugu. Hemen saskibaloiko zelaian gaude. Ertaina da, bi saski daude, eta erdian borobil bat partiduak hasteko. Hemen 6. eta 5. maila jolasten du. Kaixo, Unai naiz, eta orain aurre hezkuntzako zatian gaude. Hemen haur txikiek jolasten dute. Parke bat dago. Parkean 4 txirrista daude, sagu batzuk eta mini laberinto bat. Belardi bat dago zuhaitz askorekin. Egun hona hau da gure eskola polita eta denetarik egiten dugu sokasaltoa, dantxak eta abestiak. Kaixo, ni Carmen García de Blate naiz, elkarteko kidea. Eta, orain ja dela 39 urte, eman zuen izena gure elkarteak, gurasoen elkartearen federazioan. Gaztea familien parte hartzea eskolaren bizitzan, gero familien eskaerak edo kezkak entzutea, bideratzea eta horiei jarraipena ematea baita ere. Eta azkenean familia eta lan bizitza uztartzeko aktibitateak edo zerbitzuak eskaintzea. Gure helburuak gauzatzeko, hilabetean behin batzordeak bilera egiten du eta dozein familia etor daiteke. Badaukagu web orri bat informazioa emateko edota galderak erantzuteko. Gero harremanon mantentzen dugu zuzendaritzarekin eta orokorrean ikasleekin ere elkarrekin lan egiteko asmoz. Gu parte hartzen dugu baita ere eskola kontseiluan.
Badauzkagu ekitaldi batzuk haien artean guraso elkartearen jantokia, asteazkenetan, ekainean eta iraian. Goizeko haurtzaindegia, eskolaz kanpoko jarduerak, gurasoen eskola, hori da tailerrak, ikastaroak, hitzaldiak, udaletxearekin batera. Eta kurtso bukaerako festa antolatzen dugu, baita inautiriak eta horlako gauzak baita ere. Kaixo Irati naiz. Kaixo Fatu naiz. Eskolan gaude. Dantza bat. Engindo douru. Zindanborrean, barrean, uso egalari. A ver, itxoin, ez dugu prestatu borobila. Einau dago horrela, jazta. Hori, a ver. Begira, gizona etorri da, ezaki zerritiko oso. Ez Irati. Unai eta Mariarekin mugimenduekin, bai? Eta zurearekin. Eta nirearekin baita, bai? Eta bueltan. Bale. Abesten dugu bat eta gero hasten gara dantzatzen, bai? Dindan matutia, hiru eskila dindan morean, dorrean hiru uso egari. Dindan matutia, hiru eskila dindan morean, dorrean hiru uso egari. Dindan matutia, hiru eskila dindan morean, dorrean hiru uso egari. Dindan matutia. Dindan matutia, hiru eskila dindan morean, dorrean hiru uso egalari. Dindan matutia, hiru eskila dindan morean, dorrean hiru uso egalari. Dindan matutia, hiru eskila dindan morean, dorrean hiru uso egalari. Dindan matutia, hiru eskila dindan morean, dorrean hiru uso egalari. Ni Asier Urio naiz, San Pedro eskolako guraso elkarteko kidea. Egiten dugun jardueren artean batez ere ikaslei bideratutakoak, eskolaz kanpokoak, izan dugu eskaintza ezberdina, orain handitzen ari gara, eta batez ere badugu dantza, modernoak eta koreografiak, eskulanak, arts and craft, eskulanak berak baina ingeleraz kasu honetan, eta gero eta jarduera gehiago gehitzen ari gara, adibidez, musika, aurten, yoga eta antzerkia. Arrakasta gehien dutenen artean, aurten batez ere yogak izan du arrakasta handia besteekin alderatuta. Eta gero urtez urte eskariaren arabera eta izaten duten arrakastaren arabera handitzen dugu edo mantentzen ditugu. Etorkizunari begira ditugun erronkarik handienak batez ere ikastetxearen hazkundea da. Orain arte ikastetxe txiki bat zen, baina Mutiloa eta Ibarra handitu diren heinean, gero eta ikasle gehiago dago. Orduan, datorren urterako Hezkuntza Departamentuak onartu du eraikin berri bat egitea ikasleak banatzeko. Orduan hori da gure erronka bat eskola on batez, baizik eta bi eskola on egitea. Eta beste aldeatik ere aurten eskolak proposatu du jardunaldi jarraia esartzea eta atera ez bada ere ikusi beharko da datorren urtean berriro ere lasaiago proposatzeko aukerarik dagoen. Kaixo, gu 5. mailako ikasla gara eta Aranguren Ibarra aurkeztuko dizuegu. Kaixo Aranguren Ibarra azalduko dizuet. Aranguren Nafarroko udalerria da.
Iruñeko eskualdean dago, Sangosako merindadea. 2012ko errelaren arabera 8.000 biztanle ditu. Zakarra, biltzeaz, ura, hornitzaz eta bestelako zerbitzuek Iruñeko mankomunitatea arduratzen du. Hemengo hauek herriak dira: Aranguren, Góngora, Irundain, Labiano, Larribel, Mutilagoiti, Mutilabeiti, Tasoare eta Solina. Nafarroako Gobernuko Euskararen Foru Legearen arabera, Aranguren udalerri mistoa da, eta bi hizkuntza ditu. Aranguren, euskara eta gaztelania, hizkuntza ofizialak dira. Bukatzeko herritarrek 6,23 pertson zekiten euskaraz hitz egiten. Agur eta eskerrik asko. Kaixo, nik Arangurengo ibarriko historiei buruz hitz egingo dizuet. Aranguren ibarra osatzen duten herrien historia oso antzekoa da. 19. mendera arte jaurerriak izan ziren, jaun batek gobernaturiko. Horregatik, kontzeju gehienetan jauregi bat dago, jabearen bizitokia. 13. mendean, Larrako Gorrea eta Iriberriko herriskak hustu ziren. Hamarkada batzuk geroago, Idoi izeneko herria herri hustu bihurtu zen. Nekazaritza izan zen mende askotarako herritarren ogibidea. Nafarroan, Aranguren larrelur asko zeuden, eta horregatik abelburuen kopurua nahiko handia zen. Errepederik ez zegoen arren, egindako produktuak erraz saltzen zituen Nafarroako hiriburua. Kaixo, nik armarria azalduko dizuet. Elementu garrantzitsuena urrezko gaztelu bat da, irulegiko gaztelu. 3 dorre ditu eta erdikoa beste biak baina altuagoa da. Horietatik 2 urrinak agertzen dira zerrenda gorri banarekin. Ibarra osoko armarri ofiziala da, baina kontsejo bakoitza bere armarria du. Mutiloagoiti zuait bat mimatxondoren artean, Tasoare 8 puntako izar bat, Solina zuait bat, agur eta espero dut baliogarria izatea. Kaixo, nik Irulegiko gaztelua azalduko dizuet. Aranguren kokatua dago, tontor baten gainean, Lakidaingo arroka izenarekin ere ezagutzen da. Gaur egungo lehengo aztarnak ere gelditzen dira. Gaztelua tontor baten gainean eraiki zuten. Nafarroko erresuma babesteko erabiltzen zen, baina dena zabaldu zenean funtzioa galdu zuen eta gartzela moduan erabiltzen zuten. Bukatzeko, 1900. urte ingurutik lehenengo zuntziketa egon zen. 2007 eta garren urtetik aurrera Ibarreko udala berriketak aurrera eraman zituen. Agur eta eskerrik asko. Kaixo, nik Aranguren Ibarreko zerbitzuei buruz hitz egingo dizuet. Aranguren Ibarrak ondorengo zerbitzu hauek eskaintzen ditu herritarren beharrak asetzeko. Kulturretxea kontzertuak entzuteko. Musika eskola, txikiek musika ikasteko. Udaletxea zerbitzuak eta festak antolatzeko. Eskola eta autobusa aurrik gauza berriak ikasteko. Eta noski ere, zerbitzu asko gehiago ere. Agur eta aurren arte. Kaixo, ni industrialdei buruz hitz egingo dizuet. Arangurenen industria asko eta ezberdina dago. Lehenengoa Mutiloa Beitiko industrialdea da, 579 industrialde ditu, eta eskualderik industriarik handiena da. Mutiloa Beiti eta Tasoare lotzen duen errepidean kokatuta dago. Bigarrena Mutiloa Goitiko industrialdea da, 58 enpresa ditu. Mutiloa Goiti eta Mutiloazen artean dago. Hirugarrena berriz Tasoare eta Juntze industrialdea da, Noain eta Kordobillaren artean dago. Azkenik laugarrena Tasoareko Berroa industrialdea da, 38 industrialde ditu. Osasun futbol elkartearen ondoan kokatuta dago. Gaur egun industria bat egiten ari dira Tasoaren, Belanbutzu deitzen da. Agur eta eskerrik asko.
Kaixo, ni Maitane naiz eta Mutiloa Goitiri buruz hitz egingo dizuet. Mutiloa Aranguren ibarran dago eta herri handiena da. 9.198 biztanle ditu eta Aranguren ibarra osoa berriz 9.801. Mutiloatik Iruñera 5 kilometro daude. Eraikuntza nagusienak bi eskola, musika eskola, udaletxea, eliza, haurreskola, kiroldegia eta osasun-etxea dira. Festa nagusienak ekainaren 18tik 21 dira. Beste festa txiki batzuk daude, Olentzero, Santa Beda eta Labianoko Santa Feliciaren omenezko erromeria. Bukatzeko, Mutiloa zarkatzen duen ibaia Zadar da. Agur eta eskerrik asko. Kaixo, ni Mutiloa Goiti azalduko dizuet. Mutiloa Goiti Arangurenen dago, 2.821 biztanle ditu. Mutiloa Goitirekin batu zen udalaren erabaki baten ondorioz. Mutiloa Goitiko herri zaharraren arrasto gutxi mantendu dira. Iruñerriko hegoaldean gune metropolitarrekin egiten du muga. Mendebaldean PA30 errepidearekin. Iparraldean Mendillorbirekin eta ekialdean Mutiloa Goitirekin. Agur eta hurren arte. Kaixo, nik Aranguren herria azalduko dizu. Aranguren herria Aranguren baiaran kokatuta dago eta 92 biztanle ditu. Aranguren herriaren azalera 4.500 metro karratukoa da. Abuztuko lehen asteetan festak dira. Kontsejuko presidentea Manuel Romero Pardo jauna da, eta honekin nazarpunea bukatzen dut, eskerrik asko eta agur. Kaixo, nik Gongora herria aurkeztuko dizuet. Gongora, Nafarroan dago. Zehatzago esan da Aranguren ibarreko herri txiki bat da. Gongoran ez daude biztanlerik zabortegia dagoelako izan daiteke. Baserri bakar batzuk daude udan edo eta asteburuetan erabiltzen direnak. Gongorako lurretan zabortegi erraldoi bat dago, eta bertan botatzen dira Iruñerriko zein Araneko zaborrak. Bi jauregi ere badaude, bat teilatu gabe eta erortzear dagoena eta bestea berria da eta bukatu gabe dago. Gongora 726 metroko altueran dago. Bere inguruko lurrak nekazaritza lurrak dira, batez ere alsoroak. Eskerrik asko, ondo izan eta horren arte. Kaixo, ni Ilundain azalduko dizuet. Ilundain Aranguren ibarrean kokatuta dago, bakarrik 4 biztanle ditu. Han, Juan Bustintza parrokialitza aurki dezakegu. Ilundainen ez dira festak ospartzen. Bertan, Aritzeberri Fundazioa aurki dezakegu. Han, arazoak eta zailtasunak dituzten gazten erebeak joaten dira. Ilundainetik Mutiloaraino 15 kilometro daude. Basoak 100 hektaretatik gorako zabalera du. Ekosistema, fauna, landaretza eta paisaia ezberdinak aurki dezakegu bertan. Agur eta eskerrik asko. Kaixo, nik Labiano azalduko dizuet. Labiano Aranguren ibarran da. Labiano Solina eta Gongora dauzkaguntua. Herri honetan elkarte bat dago. Ere bi frontoi handia eta txikia. Gainera, garbitegi bat 503 urte daramatzana. Ere bi eliza. Hobe esan da eliza eta baso eliza. Jai handiak abuztuko azken astean ospatzen dira. Berriz jai txikiak otsailaren lehen astean. Nauterietan Filiberda protagonista. Eta bukatzeko erromeria ekainan ospatzen da. Agur eta eskerrik asko. Kaixo, nik neu Jon Lakidain azaltuko dut. Lakidain Aranguren baiaran dago. Lakidainen 6 pertsona bizi dira. 9 etxe daude, 5 ongi eta 4 apurtutak. Lakidainen eliza bat dago, parke ondoa. Lakidain herri garrantzitsua da. Irulegi Gaztelurako bidea dagoelako, gainera Zadarri ibaia jaiotzen da. Agur eta eskerrik asko zuen arretagatik. Kaixo, nik Tasoareri buruz hitz egingo dut. Tasoare oso polita da, Aranguren baiaran dago. Herri honetan parke asko daude.
Herrian adin guztikoak daude, gazteak, helduak, umeak, eta zoaren etxe mota asko daude, handiak, txikiak, zaharrak eta berriak. Eta etxe horiek zuhaizkak, zuhaitzak eta lorategiak dituzte. Herrian berezitasun asko daude, frontoia, iturria, eliza eta belaran elkartea. Bukatzeko irailaren 5 kalderetea egiten dute eta jendeak parkean jolasten du. Agur eta eskerrik asko. Kaixo, ni Ani naiz eta Zorinari buruz hitz egingo dizuet. Zorina Aranguren ibarrean dago, 9 herrien erdialdean. 1800 urtean Zorinak 172 biztanle zituen, gaur egun soilik 37. 14. mendean Zolinaren jabea Mauleon Markesa zen eta berak saldu zion Garro jaunari. Zolina Iruñetik 8,5 kilometrora dago. Iparraldetik Badostainek mugatzen du Zolina, ekialdetik Arangurenek, hegoaldetik Labianok eta mendebaldetik berriz Taxoarek. Zolina oso leku polita da eta garai batean Aranguren ibarreko udalburua izan zen. Zolina badira leku oso interesgarriak. Iturria eta danlekoa, elkartea, urmail bat eta hipika. Urmaila oso toki lasaia da. Orain, Zolinan ez daude abere asko, baina animali batzuk ikus daitezke. San Esteban parrokia 12. mendean eraiki zuten eta erromaniko estilokoa da. San Esteban parrokian Miguel de Jaso lurperatuta dagoela esaten dute. Agur, ongi izan eta aurren arte. Aurrak ikasazuen, euskaraz mintzatzen.